itxason, segurenik, geltoki bat izango du abia durandiko trenak, eta ezkir itxasoko geltoki hau izango da, ba, iru etako elkargune bat. Jarriko gaitu, Donostiatik, Bilbotik, Gasteiztik eta Iruñatik, 30 minututara. Esan dezakegu, trenak Europara gerturatuko gaituela eta Europak gerturatuko zaigula guri den. Itziarrek esan bezala Arantxa Tapia emango du txarla eta txarlaren helburua izango da proiektua pixkat azaltzea eta gure herrietan proiektuaren inguruan ilusio pixkat sortzea. Ari da egiten eta bukatuko da. Eta hori, bukatzen danean, preparatutu egon behar deu, hori erronka bat delako eta aldi berean suposatuko duelako zerbait garrantzitsua gure herriak entzako. Beraz, alde horretatik hau joko. Noski ikusten da gero eta gehiago ba, kotxea erabiltzen deula eta horrek suposatzen du ba, ezugarrizko inguruneari kalte bat. Eta bueno, horrei aurre egiteko bide asko daude eta bide horietako bat izan daiteke ba, errepidea kalte batera ustea eta trenbidea erabiltzea. Beste alde batetikan badago sozialki eskaera garrantzitsu bat, ba, lotuneak edo eta garrantzitsuagoak direlako, lehen aipatu da bezala. Hau da, herri batzuk badira, ba, suertean alde batetikan, ba, oso ondo kokatu da daude, ba, azpiegituren aldetikan, adibidez Zumarragan badaukazu Renferen geltokia, errepidez ere dexente ondo komunikatuta zaudete, baina badira herri batzuk ba, nahiko urrun daudenak eta gero eta gehiago eskatzen dutenak ba, azpiegiturak hobetzea, ze azken finean azpiegituretara lotune egokia denean ba, erresago mugitzen gera. Orain arte errepide bidezko loturak asko garatu ditugu, inbertsio handiak egin dira, dakizuenez, hori begibistakoa da, urten bertan ere errepide dexente inauguratu dira, izugarrizko inbertsioak egin dira, eta orain zer falta zaigu. Ba, noski, ba, trenbide bidezko egiturak, azpi egiturak garatzeari ekin behar diogu. Bueno, Eusko Jaurlaritzak badaramatza urte dexente, bueno, bere garraio publikoa, bai tranbiak, bai metroa, bai Euskotren garatzen ari da, eta gero eta hobea da sarea, baina jarraitu egin behar da, sare hori hobetzen. Ba, jarraitu behar du, denetan apostu hori sendontzen. Alde batetik errepideak, beste alde batetik trenbideak. Baina baita ere, azken finean, lotu behar duena da, gure herria, karga autonomea Euskadi osoa lotu behar du Europarekin. Ezin dugu kanpoan gelditu. Eta bueno, egunean gu gaude kokatuta ba, Frantzia eta Espainiaren tartean, hortzen, baina Europa ari da ekialdera mugitzen, eta gero eta bazter batean gelditzen nahi gea. Beraz, edo ondo lotzen gea Europara, edo ba, gauden lekuan gaude eta bestela kanpoan geldituko gea. Beraz, erronka importantea daukagu une honetan eta horrei aurrein behar diogu. Ze arrisku bat badaukagu, azken finean hori, ekialdeko herri horiek ekonomikoki ba, garatzen nahi dira, gu baino lanpostuak askotzeren merkeago bat dauzkate, bueno, horrek suposatzen dugu guri ba, balako zailtasun bat, eta noski ez badaude azpiegiturekin ondo lotuta, ba, ba, bueno, kanpoan gelditzeko arriskua daukagu, ezta? Bueno, horiek ere datu jakina dira, gutxi gora bera 180 kilometro luze ditu, gehien bat tunelean dihoa, biadukto batzuk ere baditu, eta esango genuke luzo du gainean oso zati gutxi du, uneko 20-a gutxi gora bera. Hau ere, inigo gaipatu du gutxi gora bera komentatu du, hiriburuen arteko distantziak 30-35 minutu izango dira batetik bestera. Bueno, horrek suposatzen du azken finean kasik ba esango nuke hemendik Donostira seguruen gutxi gehiago tardatzen dezutela trenean joaten zatenean. Ba bueno, ba ia metroan egiten den ba distantzia bada. Ordu erdikoa ez du denborik ematen ezartarako. Gutxi gora bera, 5 ordutako distantzia dagoenean ja hortikan gora trenetikan hegazkinera pasako gineke. 5 ordutatik bera, tren lasterrera, biadura handiko trenera, eta, bueno, oso, ordu bete baino gutxi hortikan, ba, bueno, hortxen mugan gaude, edo perkaniaz bezala ezagutzen dena, edo abiadura handiko trenera. Piska gaixio, baina, eren bat okupatzen du trenak, errepide handi batekin konparatu. Horrek esan nahi du noski, lur askotzere gutxiago hartzen duela. Horrelako obra bat egiten dagunean,
adibidez, kilometro batean hiru erraileko autopista batek 9 hektarea okupatzen ditu eta trenbide bateko kilometro batek 3,5 hektarea okupatzen ditu. Beraz, lur askotzero gutxiago okupatzen dago. Zarata gutxiago egiten du eta energia kontsumoa ere 2,5 bider gutxiagokoa da. Ez ditut nik inventatu datuak, eh? Frantsesak egin zutenean debate publikoa 2006 urtean, nondikan lotu Bordeaux eta Hendaia, grafikoa bek hortikan aterata daude. Hau da, ez ditut nik inventatu, 2006 datu edia. Adibidez, bidaiari bakoitzak kilometro bat egiten, CO2, oda, zenbat emisio botatzen ditun gramuetan, zango dela, abiera handiko trenak 0,6 isurtzen balima ditu, kotxeak, gure kotxe partikularak 174, tren normal batek 7,2 eta autobus batek 85. Merkantzien garraioan, ba, konturatzen baldin badira berdina, tona bakoitzeko kilometro bakoitzeko tona batek zenbat isurketa egiten duen gramotan, ba bueno, trenak 34 gramo isurtzen baldin baditu, kamioiak 80 errepidean noski. Konsumoak iturria berdina da, debate publikoa Frantzian egin zenean. Abiadura handiko trenak bateko unitatea konsumitze baldin badu energian, hegazkinak ia 10 aldiz gehiago eta autopartikular batek 4,4. Ez ditu nik asmatu, barrio diot, debate publiko hortatikan ateratako datuak eta hor txosteneko potenteak erabili zituzten beraiek aztertzeko. Orduan, esaten duenean abiadura handiko trenak energia konsumitzen du egia da. Baina noski, askotze azkarra dori joan eta denbora gutxiago ibiltzen den, azken finean, bidaiari batek kilometro bat egiteko askotze energia gutxiago gastatzen da. Eta datuak horrela neurtzen dira, ez dira beste edo zein modutan neurtzen. Habe dira unitateak mundu osoan erabiltzen direnak. Abiadura handiko trenbidea sistema oso bat da. Eta sistema oso komplexua. Alde batetik handeko, noski, obrak egin behar ditugu, erreia jarri behar dira, trenak erosi behar dira, seinale bereziak jarri behar dira, oso abiadura lasterrean dihoazterako, mantenu importantea egin behar da, hori kudeatu egin behar da, noski, estazio bereziak dira, horkoak, esplotazioa ere era berezien egiten da, abiadura handia dalako horri joana, marketina hori saltzeko ere ez da beste tren baten abezelakoa, finantzaketari dagokionean ere, noski, ba, sistema desberdina da. Eta azken finean garatzen den elementu guztia goi mailakoa da. Goi mailakoa teknologikoki. Horrek esan nahi du leno aipatzen zuena gure industria preparatuta dago honetarako eta goi mailako teknologia garatu eta erabiltzeko prest gaude. Beraz, gure industria prest dago negozio honetan sartzeko. Ez negozioa naiz eta hori esaten duten, ez dago garatzeko momentuan. Ez da hor, negozioak ero dago, negozioa hemen dago. Guzti honen partaide izatea mantendua egiten, seinalizazioa, elektrifikazioa, eta gure enpresak hor daude prestatuta. Ze garatzeko momentua, orain ari geha obrak egiten, bai? Baina obra bukatu egiten da. Eta lau sei urtetan obra bukatu ingo da, eta obra egintutena jun ingo dira. Baina gure enpresa hau indikan hemen jarraitzen du. Eta trenak egiten jarretu beharko dugu, eta hori kudeatzen jarretu beharko dugu, eta estazioak mantendu behar dira, eta gauza asko behar dira, eta hor dago negozioa benetan.